Ni mugikorra aukeraet, ze azkenin nire bizien da nire prozesu hontan, alde batetik bai izan dela oso tresna kaltegarrie, baina baita oso baliagarri ere. Ze bere garaien oso geski egon izenean nire buruik kaltea handile egiten nion azkenin sare sozialetan konsumitzen nuen kontenidukin. Baina denbori pasa bezala eta nire sanatzen juna izen bezala, azkenin tresna erabilgarri eta baliagarri bat ezela ikisiet izteten eretat, eta orduan horretik aukera mugikorra. Mundu teknologikoa neoliberalismoa aurrera egiteko fase horretan tresna berebizikoa izan da, ez? Globalizazio horretan teknologiaren erabilpena sistemaren aldetik areagotu ditu, esan bezala, elkartruke ekonomiko horien errestasuna. Hori parte makroan, alor mikroan ere pertsonengan zuzenki eta pertsonen arteko erlazioetan teknologiaren sarrera kristolako horrek izan ditu ere eraginak, ez? Eta holako paradoja baten erdian egongo bagine bezala sentitzen gara gizakiak alde batetik askatasun sentsazio bat izan dugu, ez? Enolako aukera anitzak eskaintzen dizkiguten teknologia berri hauek, eta bestalde kontrol sutsu batenpean gaudelako sentsazio paralelo batean gaude. Orduan, kontraesan horretan bizi gara, nolabaiteko sentsazio paradogiko horretan. Sare sozialak konektatzea egiten gaituzte, baina deskonektatzen gaituzte benetako harreman sendo hoietatik. Orduan guk harremanetan bi pertsonan arteko kodigo bat ematen ari danean, denbora oro pantaila bat sartzen baldin badugu, ezin du binkulo horrek guztiz eman. Binkulatuko dira? Bai. Sendo? Ez. Sendo? Ez. Askotan, sare sozialetako algoritmo motan azaltzen ziten kontenidua, zan, nola argaldu, 5 egunetan. O hau ite bali mazu, gerrille iztutuko zatzu. Horren geskineon, azaltzen ziten dan egiten nion kaso. Baina benetan, ni enitzen konstiente azaltzen ziten hori dara nire kontra juteko zala. Baina ja prozesu terapeutikoa eta ezin unin ikusi nola azkenien nire defentzako ibiltzen ikisiet. Eta nahi egi ezana leku seguru hori sortziek, eta benetan ondo ite ziten kontenido hori ikustiek, eta komeniet ziten dana kentziek, nahi horrek seguridade egon dile eman dit.